Izibene Oinederra etorriko da eta zure begiak izango ditu filmarekin etorri da urtengo zinemaldira. Bide teknika erabili sortu du lana eta komunitate batean bizi diren pertsona zaurgarriak ditu protagonista. Aneziko zinema jaialdian ibilbidea hasi zuen eta Kimuakeko aurtengo katalogoan ere hautatua izan da. Horien inguruko xetasun gehiago jasotzeko Izibene gonbidatu dugu gaur 25. fotogramara Izibene Oinederra. Kaixo Izibene, zer moduz? Oso ondo. Kaixo. Bai. Ja, lehenengo galdera, lepoa jokatuko nuke, eta erreza izango da asmatzen, pandemia izan dela zuretzat inspirazio iturri film laburra sortzeko. Ke ba. Bai, noski, bai, noski. Bai, eta gainean ere pelikulak sortzen dira horrela, ia konturatu gabe, ez? Aste naiz marrazkiak egiten, eta konturatzen naiz marrazki horien atzean zerbaiten bila nagola. Eta bai, hau izan zen pandemian, eta izan zen irratia entzuten edo podcastak entzuten edo osea jasotzen ari ginen informazio o ez informazio guzti horrekin sortu zen nahasketa horrekin marrazten nun. Osea hori atzean eukita hori zen ere soinu banda edo egun horietan. Hortaz, entzuten zenuen horren arabera irudiak sortu eta gero hori bata beste eratzita sortu da filma? Gutxi hori oso erraza da esatea horrela dela. Eta gero ez da izaten kronologikoki hain zuzena, ez? Baina bai, egia zen ez nun asmorik ezer konkretuaz lan egiteko, baizik eta lana sortu zen eta hori zen atzean. Osa, egun horietan buruan hori genuen, osa, ez zagon besterik, ez? Eta agian, gehiago zen ez jakitea zertaz, zer gertatuko zen, hori neri interesgarria iruditu zitzaien gal, agian atmosfera hori nola harrapatu. Eta, bueno, gero ez dut pandemia hitz egiten zuzenean laburrean, baina badago kolapso bat, badago klima krisi bat, eta hori da oinarria, edo egitura printzipala nahi ditudan gauza kontatzeko. Bai, zeren hor badago kritika sozial bat, zuk zure filmekin kritika sozial bat egiteko helburuak sortzen dituzu, edo nola da zergatik egiten dituzu horrelako filmak? Ba, ez dakit, ez da, nik ez dut helburu konkreturik izaten. Gainera, zinera noanean ere, etzaizki gustatzen zuzendari hauek, non baduten helburua zu astintzeko. Osa, ez, astintzeko modu giza mailan edo, kritika soziala eginez. Iruditzen zait, filmak izan behar dutela kalitate honekoak. Kalitatearen atzean, egon behar dula beste guztia, eta seguruenik pelikula ona baldin bada mugituko zaitu maila desberdinetan. Orduan, ez nijoan ni kritika sozial bat egitera. Egia esan ez dut eukitzen helburu zuzenik hasiera batean. Joaten naiz pelikula bilatzen, eta pelikula seguruenik egiten dut ulertzen ez dedan zerbaiten erdian nagolako. Noski, gero horrek agian badakar kritika soziala, ezinbestean, baina ez da lehengo helburua. Bale, eta kalitate handia zure ustez zer baldintzen du? Neuk sartu naiz, neure trampan sartu naiz, ez? Ja, ikusi dut. Ba, ez dakit, oza, uste berdia gertatzen literaturan, harrapatu behar zaitu eta ez dizu esan behar lan edo obra horrek, ez zaitu eman behar toki komunetara. Hau da, ezin du izan simplea. Agian pelikula batek kalitate on, oza, niretza kalitate gorena izan dezake eta morraraziko nau. Osa ez du esan nahi gero, nola behar ere ez nahi gutzi behar zinetik sartu aurretik negoen egoera berdina, nola behar ere mugitu behar nahi barrutik. Horrek ez du esan nahi izugarrezko kalitatea duenik gero ikusten ari nahi zen pieza, baina badu zerbait funtzionatzen duela pieza artistiko moduan. Bai, eta antzeman da, funtzionatzen duela, izan ere, Anezin hasi zenuen ibilbidea, Anezi zinema jaialdi garrantzitsuenetarako bat da. Zuretzako nola izan zen bertatik abiatzea, ibilbidea? Bueno, ni ari nintzen esaten hori, nire beste filmeak iburuz, ez nire filmak hori egiten dutela, hori esan gero oso zaila da hori lortza, eta beste bati gaina hori eraginaraztea, ez? Anezi da olako kan bat, oza, animazioaren kan, ez? Orduan horregotea da olako luxu bat, nire aurreko filmak egon dira, orduan uste dut besteak ere egon beharko luketela, oza, egon behar dutela, eta niretzat normala da egotea, baina ez da inungo gauza normala, ez? Oza, oso zaila da horregotea, eta urteko laburren artean lehiatzen egotea zail ofizialean, oza, hori lujo bada. Eta baina ez daukat olako kontzientziarik, anezidan ere pelikulen ibilbidearen hasiera eta hori handik pasatzea, bueno, da olako makrofestival baten egotea, eta zuzea gauza txiki bat dagoena hor, baina horregoteak esan nahi du, 300 pertsona dituzula, iaia arnazarik hartu gabe zure filmari begira, oza da, eta baita ere programadoreak eta mundu guztiko festivaletako, bueno, zuzendariak eta jende hori, ez? Orduan
oso garrantzitsua. Gure filmak laburrak dira, orduan badute olako biziraupen oso laburra. Osea, ez doazte gero zinematara. Orduan, biziraupen hori ekartzen du zinema jaialdi handietan hartzea. Horrek esan nahi baitu beste zinemak jaialdiak ere hor izango dituzula eskatzen pelikula. Eta horrek egiten du, hori da bizitza, labur horrena. Esan bezala, laburrek azkenean, ba, zinema aretoetan ibilbide laburra dute, eta horregatik, ba, jaialdi hauek oso garrantzitsuak izan nahi dira. Dena den, laburrak dira zure lan guztiak, baina denak badute autore zinemaren kutsu hori, ez? Zuk esango zenuke baduzula nolabait zure ezaugarri bat dagoeneko markatuta, zure labur guztietan? Hori ere oso zaila da, barrutik ikustea. Nik badakidana da, laburrak egiteagatik daukadala posibilidadea askea izateko, nahi dedana kontatzeko, nahi dedan moduan. Eta nik uste nahi dedan modu hori poliki-poliki, nolabait ere norberaren lanarekin kritikoa izan da, joan dela pulitzen, ez? Baina, ez zait interesatzen, nolaz eta ez dudan dirua rekuperatu behar, ez dagoen dirurik errekuperatzeko, ez daukat zinematan, ez dakizemat ikusle sartu beharrik, laburra denez, industriarekin badauka olako ba, separazio bat, ez? Osa, nire itzen dut industrialde bat, hortik, eta nerea gehiago ikusten dut eskuz egindako zerbait moduan, ez? Zinema artea bezala ikustea, ez? Bai, eta arrisku guztiak hartu ditzazkezu, eta nahi dezun teknikak probatu, inkluso hanka sartu, narratibak erabili, narratiba arriskutsuak erabili, esperimentatu, oza, modu oso azke batean. Egia da, bestela ez nituzkela bi urte pasatuko hori egiten, oza, nire denbora libre guztia dijo hor, oza, nik egiten ditut placer rutxez nire pelikulak, eta gero prozesuan zehar eta mutzen naiz, pentsatzen dut, zeinek esango zian hemen sartzea, baina ja manago utzita, bezala, osea da, harrapatzen daula pelikulak eta jarraitzen dudala hori egiten bukaera arte, egoskorkeria utzez batzutan. Orduan, ez dakit, bai, nik uste dut autorezko zinema dela, eta badula puntu arraro, bizarro hori, ez dudalako beharrik takila kontuak direla, eta zerbait imitatzeko, modak imitatzeko, edo ez egoteko hor, nola bai hori, takilaren gan pentsatzen. Uste dut seri batean hori imposiblea dela, edo film luze batean, seguruenik ere, dituzula produktoreak zuri begira hola zer egiten duzun, baita ere, eta gidoi bati eutxita zaudela, imposiblea da, ez? Hori da, azkenean hori da, ba, industria jartzen dizun presioa, eta ikuslegoarena, edo esan duguna, ez? Eta horrez gain, zuri kritikak eragiten dizuen nola bai, edo erreparatzen diozu jendeak zer esan duen zuk sortako lanaren inguruan? Iristen zaizkit kritikak beranduegi. Ja, bukatzen dut pelikula, bi urte pasatzen dira. Seguruen kritikak noski, ba, afektatzen, oza, pertsona geha, afektatzen dizu norbaitek zer, ez, esaten dizuna, inkluso, akordatzen zea gauza batzukin, ez? Ba, akordatzen izan ezin, ba, zagoela, animadore kanadiar, ba, zegoena enpeinatuta, nire marrazkiak erosi nahi zitula, eta nik esaten dien, bale, marrazkiak, bai, baina, ulertu dezu, personaia bakoitzak badula, bere garapen bat dezela filman, eta, esaten zian, ezken, nahi hori zait inporta, eta esaten nion, haber, pelikula bat egin, denin personaia jarri jut, oingoan nahi dut ulertzea zer badaudela hori, garapen desberdina duten personaiak kruzatzen direnak planoetan edo zitzaion berari bateri inporta eta hori uste dut izan da kritika bat nire pelikule jaso dutena, kritika bat ez zor, oza, izateko modu bat erantzi zaiona nire film nire filmak egiteko moduari eta jarraitzen duna edukitzen kanadiar tipo honi entzunda behintzat oraindik ez dut lortu hain narratiboki gardena izatea egituran. Behintzat, bueno, txitzaion isor, axola, egia esan. Etzan, beretzat bigarre mailako gauza bazan hori. Bueno, eta azkenean, ba, bi urteko lan bat da. Eta konta eguzu pixka bat zertan datzan bi urteko lan horrek? Badago zinemagintzan, oza, animazioz zinemagintzan garrantzitsua du, garrantzi handia du preprodukzioak. Eta aurretik esan dizuen nolabait marrazkiak egiten ditu dela, ez? Bai. Nik marrazki horiek egiten ditu denean, hasiera batean ez dute funtzio konkreturik animazioan. Baizik eta da nolabait ere, zure nire inkonstientea, demagun, irekitzea, ez? Eta hor ditut estudioan, hainbat marrazki paretan pegatuta arruan, pegatuta niri begira. Eta hasten naiz loturak bilatzen. Orduan, gero momentu bat etortzen da animazioarenak diren erramientak erabiltzen ditudenak, dela storyboarda, ez? Nola bai, story bat kontatu, hor dauden pertsonaiak, situazioak, momentuak harrapatuaz, ez? Nola bai, ere koherentzia bat izan dezala horrek, ez?
gero nerekin jartzen da lanean, azkeneko pelikuletan behintza eta Lotsarregi. Eta Lotsarregi hor dago nere aldemenean, lanean. Bueno, nik klaseak ematen ditut unibertsitatean, orduan, bueno, ba, bera da hor zua mantentzen duena, estudioko zua, ez? Eta berarekin sortzen dugu plano bakoitzean, storyboardean ikusi dugun hori, bueno, ba, lehenengo animazioa ipini, ez? Ba, lehenengo oinarrizkoa da mugimendua jartzea, ez? Zegertatzen da plano honetan, ba, personai hau eta personai hau, ez? Eta atzekalde bat, eta atzekaldea mugitzen da, ba, agian, ez? Orduan gerorako usten dugu, personai hau nola mugitzen da, bestea nola? Personai bakoitza badu bere mugimendua eta egiten zaio bakoitzari, modu autonomoan. Lehen hori eskuz egiten genuen, ez? Papelean, pues, modu oso tradizionalean. Ez? Papel bat eta gero bestea, eta gero bestea, eta gero bestea. Eta mugimendu hori deskomposatuaz egiten da personaia bakoitzaren mugimendua. Orain, papela erabili beharrean, tableta grafiko bat erabiltzen dugu. Baina, azkenean, metodoa berdina da. Berdina da. Egin behar dituzu, marrazki guztiak, mugimendua egon dadin, ez? Bai. Eta gero badator mugimendua eman eta gero nolabait ere nire ustez nire zineman garrantzitsua da lerroa izatea oso adierazkorra edo espresiboa eta gero dator atzetik kolorea, ez? Bai. Hori guztia Photoshopen lerro denboran kalkatuaz lehengo egindako mugimendu hori egiten da, ez? Claro, hor sartzen dira agian, ba, kontratatzen degula animadore bat kanpoti datorrena, ze agian oso ona delako aktinean, animazioan aktina izaten da, bueno, nolabait ere aktoreek egiten duten hori gorputzarekin adieraztea. Mugimendu batzuk oso erraza dira animatzen eta geuk egiten ditugu, baina beste batzutan badago zure gorputzaren bitartez adierazi beharreko hainbat estena konkretu eta horrek behar du ba, atzekaldean profesional bat, justu animazioan profesionala dela eta orduan hor badago bueno, jendea sartzen da bat. Jende talde desberdinak egiten dituzte hainbat gauza pelikulan. Orduan, nolabait ere, neuk eta Lotsek egin behar dugu preparatu materiala fase desberdinetan behaiek egin dezaten lana. Eta gero dator postprodukzioa, nolabait ere, badibidez kasu honetan oso garrantzitsua da belaino berde hori, ez? Bai. Itxasten duena filma. Baina guk lanean ari ginela urtetan edo hilabetetan ez genuen ikusi belaino hori. Bukaeran, postprodukzioan sortu zen zerbait izan zen. Eta hor dago Edu Elosegi postprodukzioa egiten duela. Eta soinua baita ere. Soinua oso garrantzitsua da eta hasieratik bagenuen soinulariari garrantzitsua iruditzen zaio edo ezinbestekoa plano bakoitzaren iraupen konkretua jasotzea. Ze bestela bere sinkronia guztiak mugitzen dira eta zoratzen da eta bronka botatzen dizkigu eta ja erreta bukatzen dugu eta ez da osasuntsua. Yeah. Ordun bai saiatu ginela ja oso claro, storyboarda esaten dizudan hori da plano bakoitzean dauden gertatzen dena marrazki batean adiraztea eta daukazu storyboarda bat. Lehenengo sekuentzia badago, lehenengo planoa bigarrena, bigarren sekuentzia, plano bakoitzak, hirugarren 10 sekuentzia eta gertatzen dena, ez? Eta zu joaten zea, bueno, oso seguru nago sekuentzia hau oso garbi daukat, joaten zea 10. Sekuentziatik bigarren planoa egingo dugu, ez? Dena plano guztiak oso itxita daudela, hori ikusten duzu animatikan da storyboard bat, baina denboran jartzen dezula plano bakoitza. Irauten du 10 segundu plano honek. Ez da ezer mugitzen, baina badakizu, intuitzen duzu 10 segundu direla, eta ez gehiago eta ez gutxiago. Orduan gero joango zea personaia bakoitza animatzen eta behin eta animatzen ari zela sartuko zea animatika hori izango da gero eta konplexuago, joango zea osatzen. Baina animatika hori oso garrantzitsua da, nolabait plano bakoitzaren luzapenak badaukazulako eta horrela soinulariak hasi daitekelako holako soinu banda orokor bat egiten hasieran, gero soinu konkretuak sartzen, belaino hori beste pertsonaia bat nola den horri ere soinu bat jartzen eta hor joaten zera beherarekin atmosfera hori sortzen. Oso garrantzitsua dena, pelikulan ezinbestekoa dena. Soinuak egiten du, ez dakit, 150 den, baina bai, oso garrantzitsua da. Baina hori aipaturen nahi nizun, soinua bai, eta hitzak ez daude, zure proiektuetan normalean hitzak ez dituzu erabiltzen. Hori zergatik, beharra sortu ez delako, edo irudiekin nahikoa delako soilik azaldu nahi duzun hori azaltzeko? Bai, galdera hona bai, oraindik ez dut asmatu hitzak nola sartu. Osea, nik uste proiektu honen hasieran bazegoela holako intuizio bat testua egon behartzula. Ofa hotz bat, dena delakoa, ez? Agian ez pertsonaiak hitz egite, baina ofa hotza. Baina gero konturatu nintzen, bueno, ez dakit, nola bekire nahi nuela
krisi hori, kolapso hori, osea, komunitate horrek jasaten ari den krisi hori, modu, osea, ulertzea irudien bitartez, nola poliki-poliki krisi hori gero eta gogorragoa den. Eta esan gabe intuitzea ikusleak langile horren, osea, ez dakit, zuretzat nola den personaia hori, baina agian igerian, laino horretan igerian ari den personaia horren hasierako nere ustez da personaia bat beheko mundua eta goiko mundua zeharka, alde batetik bestera, zeharkatzen duena, ez? Orduan zeharkaldi horretan eretzat badijoa giroa gero eta txarrago izaten. Pues ikusten ditugu eskala, eskelak nola dauden periodikoetan, ikusten dugu, ez? Orduan agian hasidanetik zeharkaldi hori bukatu duen arte, pasatu da denbora pilo bat, agian da elipsi, denbora elipsi bat, oso modu sotilean dago jarrita, eta agian ez dezu ulertzen ikusle bezala, eta ba, oso ondo, ez ulertzea ere, ez? Baina, interesgarria iruditzen zitzaidan, olako detaileak sartzea, iruditzen zitzaidan momentu baten, jarri ezkero ahotsa, hainbat gauza ikusleak egon behar zuena irudietan bilatzen eta bere jeroglifiko puzleak egiten, ez zituela egingo. Seguruenik, segitzen badet proiektuak egiten, oza, momentu honetan oso nekatuta nago, baina segitzen badut sartuko da hitza, ze hitza gero badaude, ez? Ba, amonak hitz egiten du, badakigu euskalduna dela, edo intuitzen da, ez? Bai. Ez jakinarren zer esaten du, komunikabideak hortik daude, hitz egiten dute baita ere, bai. Ez dakit. Hala da, bai, azkenean, batzuk sortutako proiektu hortatik, 11 irakurketa egin daitezke, eta nik uste ere artearen gauza aberasgarrientako bat hori dela, ez? Bakoitza bere, ba, astapen edo dituen jakintza horretatik, berain hausnarketak sortzea. Amaitze aldera, bai. Itziben hemen oso gustora gode beste postortu zegoen gineateke, baina presa dugu. Bai. Ez, zuk nola ikusten duzu animazioaren mundua? Zegia da, bueno, azken urte hauetan, aurre iritzi asko izan direla, animazio askotan genero gisa ikusten da, baina ez da genero bat. Zuk nola hartzen duzu barrutik? Niretzat duzu gauza intimoa da animazioa, oda, nire langintza da. Orduan, kostatzen zait kanpotik modu ez mapping bat egitea, zei da gertatzen, nola da panorama, nola evoluzionatu du. Nik uste dut zinemaldian gaudela eta zinemaldian bai badagoela olako modu intentzional batean pelikula jartzen hasi direla, adibidez saio ofizialean nengo urtean, ez? Bai. Ba, Sultana's Dream edo Sultanaren ametsa Isabel Ergerarena. Eta nik uste dut hori aurrera pauso oso handia dela. Konturatu gabe, eta hor modu pauso txikiekin modu, ez? Ba, hasi gera gauzak animazioa sartzen, ez? Modu natural batean. Uste dut urtea, mendik urte batzutara agian hori askoz ere naturalago izango dela. Banator orantxe, Memoir of Snails, Perlak saileko pelikula, animazio pelikula bat ikustetik. Bai. Eta nik uste oso pelikula ona, anezin irabazi du, oso pelikula ona da, eta oso ondo lotuko da bestelako pelik, saio hortako bestelako pelikorekin, ez? Agian ari geha ia prejuizio egaltzen, ez? Azkan, zinemaldia moduko zea batek, ez? Festival batek horlako gauzak sartzen baditu, pausoiek ematen baditu, errazago izango da ikuslearen zatera. Bai. Ez hainbeste esatea, ez nahi animazio etza gustatzen edo, umeen kontua da edo. Azkenean aurre iritzi guzti horiek apurtzen ditu ba, zinemaldiak horrelako erabakiak hartzen. Bai, eta beste, ba, adibidez, Txekian oso normala da animazioa, esan nahi, Europa ekialdean oso animazioa oso barneratuta izan dute urteetan, ez? Pues igual, falta zaio hemen beste modu batera ikustea, baina da bai. Kontua da hori, astea gauzak ikusten eta jendea engantzatzen, zegero engantzatzen du. Egia, hala da. Oso ondo izi bene, ba, erronka politia jarri diguzu, eta tira, elkar berriro ikusiko garrelakoan, utziko zaitugu beste filmaz gozatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.